Martxoaren 10ean, ekin gero amarratzeari ikaslea abertzaleaken kanpainaren baitan, ikasle aldarrikapen eguna ospatu zuten. Goizean, 12 ordubitara bitarteko paroa deitu, eta 12 kontzentrazioa burutu zuten parlamentuan, gainerako Gasteizko ikasle mugimenduan. Martxoaren 11an, maiatzaren 9ko jaialdia dela eta arabatakada aurkeztu zen. Martxoaren 18an, asteartea, euskararen aldeko mosaikoa burutu zuen euskara taldeak. Martxoaren 19an, ikasle presoa klasera lelopean zegoen kontzentrazio bat burutu zuten aularian. Kontzentrazioa amaitu eta gutxira, mural txiki bat egiteari ekin, baina berehala seguratak bortizki sartu ziren. Halako batean, kalez jantziriko poliziek, kanpusetik ateratzen ari zen mutil bat atxilotu zuten, eta lurrean zutenez, gainerako ikasleak errepidean iseri ziren elkartasunez. Ura altxeatutakoan, gainerakoak ere altxa, baina ertzainen furgona bat eta 7 kotxe agertu ziren. Gogor oldartu ziren, bati burua irekitzeraino. Denera, 6 atxilotu izan ziren. Hurrengo egunean, atxiloketa hauek salatzeko, manifestazio jendetsua egin zen kampusean. Martxoaren 27an, ikasle greba burutu zen Euskal Herrian. Gasteizko kampusean, goizean piketak egin ziren. Ondoren, ertainekin elkartu eta eguerdiko manifestaziorako zutabe egin zen. Zua erabiltzen dugu omentzeko eguzkia, berekatzen zaitut eta lama ez da itzalia, autobuko man jenden ontzako tokia. Euros, alatxeagoan, Gernikak urduan, ez horren azkar. Neurosen zutean, zarrazkia bilduan, let us speak, when we speak, we seem to make you weak. We sing a song, it makes us strong. You got turkey or bless a man eat. Your intimidation is plain to see. This is the people that you cannot see. This uncharted, there is no trace. All that is seen is a vibe and a culture and a face. Kurdistan, this country, freedom. Now there is war, soon there will be peace. Big bad Spain, chomping on the suppressed old man. Ta gaur martxoako 27 zergatik greba? Grebi etxen dugu lonzen kontra, deredun aurkako erasun kontra, datozen beste reforma batzun kontra, esaterago reforma 2015, eta geure hezkuntza propixu nahi duelako eraiki. Hezkuntza euskaldune, herritxarra, eskidetzaile eta iraultzaile. Eta orain arte ze mobilizazio egin dituzue? Hilabete osun ibiliga mobilizaten. Adibidez, lehenengo hainbat kontzentrazio eta burutu rau, esaterago legebiltzarrin burutu gendun, eta bertan hainbat institututako ikasle hori identifika ditxu zen ertzainak manifa bidin, kontzentra bidin. Eta gero beste hainbat ekintzen jau, baina aipatzek gure presun ikasteko eskubidin aldeko kontzentrazioai, 6 atxilotu eta hainbat zauritu onzin lelako. Eta gaurko egunean, ze muz dijoa eguna, ze ari da gertatzen? Gaur goxetik pikete informatibuk egonga, unibertsitatein eta Gasteizeko ikastola eta instituto ezberdinetan. Eta gero goxeko 12 erxetan, eguerdiko 12 erxetan, manifa oso jendetzu enjau Bilbo plazatik hasitxe. Eta gero arratzaldeako beste manifa eta ditxute 5 erdixetan, hezkuntza komunidadiaz. Gaurko eguna bukatuko da eta hemendikan aurrera zer? Ze asmoa dituzu etorkizunerako? Guk jarraitzu gau burrukan, Euskal Eskola Nazionala helburu. Martxoaren 31an, Guetek, Gasteizko Unibertsitateko emakume taldeak,
abortatzeko eskubidearen aldeko flashmoba antolatu du apirilaren 5ean Iruñean ospatuko den manifestazio nazionalera deituz.